niz esango dizut euskara nire bizitzan, ez? Eske niretzako zerbait naturala da, ez? Ez dut, esan nahi nizuke, ez dut, sekula ez dut hausnartu asko euskaragatik eta ze txikitatik nire lehenengo hizkuntza da, beti hitz egin dut nire ingurukoekin euskeraz, gaina oroitzen naiz hemen Iruñara etorri nintzen ikasketak egitea gaizki pasatu nun, oroitzen naiz erderaz oso gutxinekien eta ja banituen 17 urte nituen eta ez esango dizut, nire bizitzako parte da, ez? Esango nizuke nire behatza bezala, besoa bezala, euskara nire bizitzako parte da. Bai, nik uste gauza guztia dutela bere alde romantikoa eta bere alde, ez dakit, praktikoa edo ez dakit nola deitu, ez? Eta pilota bado alde romantiko hori, alde hortatik, ez? Esan nahi dizut, adierazi nahi nizuke, gure aitone, gure birraitone jokatzen zuten kirol bat dela, ez? Eta hori azken fina polita da, ez? Polita da, dantzak bezala adibidez, ez? Gauza, ez dakit, pixkoa barrua ukitzen zaitu, ez? Alde romantiko hori badauke. Beste alde batetik, kirol profesionala da, eta kirol profesional bat negozio bat da ere, bai? Alde hori, alde praktiko eta, ez romantiko hori ere, bado pilotak, baina argi dauna da, Euskal Herrikin lotura ikaragarri izan dudula historikoki pilotak eta jarraitzen duela izaten, ez? Eta hori nik uste polita dela. Eta ni pertsonalki hemengo kirol bat da, eta euskerak argi dago hemengo kirol bat izanik, euskera garrantzitsa handia daukela pilotan, eta ni pertsonalki naiz gustatuko litzaidake pelota gehiago irikitzea, gustatuko litzaidake Euskal Herritik kanpora gehiago jokatzea, hizkuntza gehiagotan pilota egitea, egiten da pilota, baina beste pilota klase batzuk, esan nahi dizut ezker paretako pilota, hemengo pilota hau, alde gehiagotara zabalduko balit, nik uste pilotarentzako ona izango litzatekela, beti ere jakinik sustraiak nondik datozen. Nik eta nire ingurun ikusi duten jendeak behintzat, alderantziz, beti gainera animatu eta eskertu euskaraz hitz egiten dizutelako, gertatzen da, ez? Nik hemen Biurdanan ikasi nuen Iruñan ubi, azkeneko kurtsoa, eta gertatzen zait, hemen ateratzen naizenen edo aspaldiko ikaskideak eta euskaraz hasten dira, eta lotsatu egiten dira, ahaztu dutelako euskara, galdu dutelako, eta alderantziz, ez? Gaina saiatzen zara hitz polit bat eskaintzen, animatzeko eta beraiek ere erosoago sentitzeko. Nire ustez, euskara ikasi ahal izateko lehenengo baliabidea ausarta izatea dela, ez? Iruditzen zait, eta ausarta izateko inoiz ez da lotxik behar. Bai, nahi dutzen zait beti euskara min gainean dagoen bitartean nola irudituko zait gaizki, alderantziz. Nire ustez beti izango da ona, ez dakit nola esan. Ez diot inongo alde txarriki ikusten, baizik eta dena alde ona ikusten diot, ez? Beti izanen da positiboa, 1, 2, 3, 4 edo 500 lagunen artean euskaraz hitz egiten baduzu, hori da polita eta hori da aberasten gatzuena, ez? Eta aberasgarria eta positiboa den guztia, nik uste edozein gizartetan onuragarria dela eta erderaz esaten du bezala sentido komun pixka bat baldin baduzu nola ez du txalotuko hori, noski baietz.